esan bezala, egunon berriz Xabier Erize, askok seguru ezagutzen dozuela, Xabier Erizek egontzan ere 30 mintegian, duela 3 urte, bai, orduan Nafarroako kutxako kudeatzaile bezala zetorren, hizkuntza arduradun, eta berak 7 urte egin du lan Nafarroako kutxako kontuekin. Orain bere kabuz dago, eta nik uste oso lan interesgarri bat amaitzen nahi dela, amaituta espaldi dago, edo gauzatzen nahi da. Orduan, berari emango diogu hitza. Besterik gabe berak azalduko digu hobekien nondik nora di joan. Eguerdion, eta mila esker guztioi hemen egoteagatik, IMH-ari eta AEK-ari hau antolatzeagatik eta aukera emateagatik hemen zuekin egoteko. Hasteko galdera bat egingo dizuet. Zuen artean altsaskua enpresen managementeko ikasketa formalak modu batean edo bestean egin dituena. Bueno, oso ongi. Bai, ikusten duzuenez, nire hitzaldiaren gaia hau da, ez? Management eta hizkuntza plangintza elkartzeko proposamena. Normalean, aritzen gara, euskara edo hizkuntzak nola sartu enpresan, ez? Orain alderantzizko bidea egin nahi dut. Enpresatik zer dugun ikasteko hizkuntzak kudeatzeko. Gutxi gora bera hori da nire ideia. Zergatik erosi beharko nuke nik General Motorseko kotxe bat? Peter Druckeri, managementeko autore nagusitako bat denari, General Motorseko goi zuzendaritzarekin bilera estrategiko bat egiteko deitu zioten Detroiten. Bilera hasteko galdera hau egin zien Druckerrek General Motorseko goi zuzendaritzako kidei. Zergatik erosi beharko nuke nik General Motorseko kotxe bat? Alaolako erantzun asko jaso zituen, baina bileraren lekuko batek nabarmendu zuenez, inork ez zuen erantzun on bat ematen jakin. Begibistan geratu zen, bezeroen beharrak erdigunean jartzen dituen galdera horri ongi erantzun gabe, General Motors arazoetan sartzeko bidean zegoela. Zergatik erosi beharko nukenik euskara? Eman dezagun, orain Drucker bera, euskararen erakundekin bildu dela estrategia prestatzeko. Eta galdera bera egiten digula. Zergatik erosi beharko nukenik euskara? Euskara erostea edozein gauza da. Euskaraz edo euskararen alde ematen den edozein urrats. Epeluzeko atxikimendu eta hautaketa iraunkorrak, eguneroko erabaki eta ekintza txikiak, kolektiboak eta individualak, euskarazko kontsumoa, dena da, modu batean edo bestean euskara erostea. Eta horrela ja, managementeko galdera sakonen munduan sartu gara. Managementeko mundua. Management ekintzara zuzendutako disiplina bat da. Bere lan espezifikoa da desiragarria, dena posible bihurtzea eta errealitatean gauzatzea, hizkuntza plangintza baita ere, ekintzara zuzendutako disiplina bat da. Balioak eta ekintzak lotzen ditu, ez bakarrik ekintzak, baizik eta balioak, desiragarria dena, hori gauzatzea.
Eta nik bi arloak maite ditut, soziolinguistika eta management edo enpresa mundua, ez? Eta orduan horregatik sartu naiz gauza hauetan eta gustura nabil. Management eta bere arloak. Management hau guztia da, ez? Da, enpresen eta erakunden zuzendaritza, eta gero, hau da, enpresa baten organigrama edo eskema oinarrizko tipikoa, ez? Zuzendaritza, produkzioa, finantzak, komertziala, marketinga eta intangibleak, oroar, giza baliabideak, eta bar, eta hizkuntzen plangintza baita ere, maila horretan egongo litzateke. Management da, sail hauek guztiek partekatzen duten ezagutza multzo bat edo disiplina bat, ez? Zuzendaritzak ikuspegi orokorra du, baina arlo bakoitzetik zerbait jakin behar du. Eta alderantziz, arlo bakoitzekoak bere arloan maisua izan behar da, baina enpresari buruz jakin behar du. Eta ikuspegi orokorra eduki behar du. Eta orduan denen artean hizkera edo hizkuntza komun bat eta konzeptualizazio komun bat edukitzen da. Edo eduki behar da. Orduan, nire aurkezpena hau izango da. Gaiari buruzko lanen egoera, hipotesia eta metodologia, esan dut, eta Edurnek esan du, lan bat egin dudala. Emaitzak, konzeptu nagusiak, erabilgarriak hizkuntza plangintzan, baina managementeko hizkeran azalduta. Jaia literaturan agertzen diren bezala, enpresako literaturan agertzen diren bezala. Eta ondorioak, eztabaida eta proposamenak. Lanen egoera. Managementeko literaturan hau agertzen da. Irabazi asmorik gabeko sektorea da managementen beharrik handiena duena gaur egun. Pentsa munduko arazo handiak, osasuna, hezkuntza, bakea eta pobrezia eta bar. Orduan, managementeko literaturatik esaten digute enpresak ez diren munduetan ere beharrizkoa dela. Are gehiago, badago lerro bat dena kausa sozialen marketinga. Marketingaren konzeptuak aldaketa sozialerako erabiltzea. Eta lerro hori sakona da, denbora luzea darama, eta bar. Eta noski publizitate gutxa, baina asko zere gehiago da. Nazioarteko soziolinguistika eta managementeko disiplinak. Soziolinguistikak ez du edan management orokorretik. Literatura begiratzen duzu eta ez duzu ezer aurkitzen. Disiplina konkretuetatik bakarrik marketingera hurbildu da nazioarteko soziolinguistika, baina jarraikortasun handirik gabe. Dena den dagoena, horien artean badaude lan batzuk onak edo oso onak. Zuk irakurtzen dituzu eta esaten duzu begira. Autore honek bai lan handia egin duela marketinga ezagutzeko eta ongi laburbiltzeko eta ongi egokitzeko hizkuntzaren plangintzara. Eta hizkuntza eta ekonomia landu dira, modu batean edo bestean. Ekonomia ez da management, baina, gertuko disiplina edo zientzia da, ez? Euskal soziolinguistika eta managementeko disiplinak. Hemen ere management orokorretik ez da edan, nik dakidala, baina bai lan handiak egin direla arlo batzuetan, hizkuntza eta lan mundua, eta mintegi hau lekuko, hizkuntza eta komunikazioa eta marketinga, eta hizkuntza eta ekonomia baita ere. Orduan gauzak badaude. Grafikoki hau izango genuke. Alde batetik management. Bestetik hizkuntza plangintza. Managementetik esaten digute badagoela posible dela kausa sozialen management egitea. Hizkuntza plangintzatik marketinga landu da nazioartekoan eta hemen.
eta lidergoa, eta kalitatea, eta gizarte erantzukizun korporatiboa, CSR inglesez, komunikazioa, eta plangintza, eta bar. Loturarik badago bi arloen artean, horrez gain. Nire ustez, oraindik ez dira erabat elkartu, baina interesgarria izango litzateke bi arloak elkartzea. Nire laneko hipotesia izan da, managementeko hainbat konzeptu nagusi oso erabilgarriak liratekeela ikuspegi edo galdera berriak zabaltzeko hizkuntza plangintzan. Eta lanaren metodologia izan da, literaturaren azterketa. Managementeko literatura orokorra, nazioarteko literatura soziolinguistikoa eta euskal literatura soziolinguistikoa. Emaitzak, konzeptu nagusiak. Hau, esaten dudan bezala, managementeko hizkuntza da, edo hizkera edo konzeptuak. Enpresa baten zeregina, bezero bat sortzea da. Eta druker hori lehen agertu da eta oso importantea da. Herritarra dugu alde batean. Bestean enpresa. Oraindik bien artean ez dago ezer. Herritarrak beharrak ditu. Kasu honetan, adibidez, egarria eta sozializatzeko beharra. Enpresak garagardoa egiten du. Eta herritarrak garagardoa erostea hautatzen du. Eta bezero bat sortu da. Eta orduan, bezeroa sortu da, enpresak herritarraren beharrak asetzeko gauzak edo zerbitzuak egin dituenean. Eta bezeroak baloratu dituenean. Bitartean ez dago bezero, herritarrak baloratu dituenean. Oraindik bestela ez dago bezerorik. Eta bezeroa da biak elkartzen direnean. Bezeroa eta bere beharrak. Horiek dira enpresaren kulturaren erdigune. Bezeroen hautaketak eta erosketak, eta hautaketen interakzioa. Ekonomiaren muina da, aktore sozialek nola egiten dituzten hautaketak. Hori da, edozein testu liburuko oinarria, ez? Hautaketen interakzioa. Nire hautaketak eragina du besteengan eta alderantziz. Eta interakzio bat gertatzen da. Oro har, horiek guztiak giza portairak dira. Kolektiboak eta individualak. Eta denboran zehar jokamolde bihurtzen direnak. Eta nolakoa da erosketa prozesua? Bezeroak erosiko du, ustez baliorik handiena eskaintzen dion produktua. Ustez, literaturan hori nabarmentzen da, eta esaten da hautemandako balioa edo perzibitua edo olako zerbait, ez? Eta orduan, balio hori nola da? Balio hori da produktuaren onuren eta kostuen arteko diferentzia. Eta onurak ekonomikoak, zerbitzukoak edo psikologikoak izan daitezke. Eta kostuak berdin edo berdintzuak, ez? Eta orduan zuk biak konparatzen dituzu eta onurak kostuak baino handiagoak baldin badira, ziurazki erosiko duzu. Eta managementeko galdera, hau da, zer baloratzen du bezeroak? Zer bilatzen du bezeroak produktua erosten duenean? Baina hori ikertu edo galdetu behar da. Intuizioak ez du balio. Ikerketa formalak egin behar dira. Eta bezeroi jendeari galdetu behar zaie. Bestela, intuizioak ez du balio. Kausa sozialak eta haien bezeroak. Kausa sozialak, helburu sozialak dituztenak dira. Portaera sozialak aldatzea, ideia sozialen onargarritasuna edatzea, eta abar. Adibidez, gizartea hobetzeko kausak, giza eskubideak, ingurumena, ekologia, euskara, ohitura osasuntsuak sustatzea, elikadura, tabakismoa jistea, kausa altruistak, odula ematea, eta bar. Hauetan ere, onurak eta kostuak daude. Onurak,
kausa hauek erosten dituzten bezeroek hainbat onura jasoko dituzte. Sozialak edo psikologikoak, edo zerbitzuak, edo produktuak. Kostuak. Kostuak, trukean, hainbat kostu ordainduko dituzte bezeroek. Kausa sozial hoiek erostearen truke. Ordura arteko ideiak edo balioak sakrifikatzea, edo aldatzea, edo portaera ereduak aldatzea, edo denbora eta energia, edo dirua, eta holakoak. Kausa sozialen erosketen berezitasun bat da, onurak eta kostuak gehienetan ez monetarioak direla, sozialak eta psikologikoak. Hau guztia sunatzen zaigula, nik uste dut. Euskararen bezero bat sortzea. Alde batetik herritarra dugu. Lehen bezala, ez? Euskalduna edo erdalduna. Bestean, euskararen enpresa, eman dezagun, euskalgintza edo euskara. Herritarrak beharrak ditu. Hizkuntzen munduan da, hizkuntzaren bidez komunikatzeko beharra. Hori da herritarraren beharra. Euskalgintzak euskaraz komunikatzeko esaten dio. Behar horiek euskaraz asetzeko bilatzen du euskalgintzak. Eta zer gertatzen da? Gerta daiteke, edozein gauza. Herritarrak euskaraz komunikatzea hautatzen duela. Eta euskararen bezero bat sortu dela. Elkarketa hori lortu denean. Eta bezeroak, herritarrak, bere beharrak aseta ikusi dituenean. Orduan, erabakitzen du, hautatzen du euskararen bezero izatea. Eta hori milaka gertatzen da, noski. Produktu orientazioa edo bezero orientazioa. Hau beste konzeptu importante bat da. Produktu orientazioa edo salmenta orientazioa, bietaran ditzen zaio. Eta da, hau, erdigunean ikusten duzuenez, salmentak daude. Orduan, enpresaren antolaketa guztia salmentei begira dago. Bezero orientazioa, erdigunean bezeroak daude. Eta enpresa bezeroen inguruan antolatzen da. Produktu orientazioa saltzailearen beharretan oinarritzen da. Nik hau egiten dut, hau saldu nahi dut, eta nire beharren arabera antolatzen ditut nire prozesu guztiak. Bezero orientazioa bezeroaren beharretan oinarritzen da. Eta hauek bezeroaren ala saltzailearen beharretatik ari dira. Erosi. Euskaraz. Galdera irekia gelditzen da. Bezeroaren ala saltzailearen beharretatik ari dira hauek. Beste konzeptu bat. Abantaila kompetitiboa. Enpresa batek abantaila kompetitiboa du, bere sektoreko batez besteko herrimenduaren gainetik funtzionatzen badu. Orduan du abantaila kompetitiboa, eta indarra emango dio segitzeko, eta bar. Noski, orduan, abantaila kompetitiboa enpresa baten lehiakortasunaren muinean dago. Abantaila kompetitiboaren sorburua da enpresak bere bezeroei eskaintzen dien balioa. Eta balio horren arabera, bezeroa prest egongo da prezio bat ordaintzeko, edo beste bat, edo preziorik ez ordaintzeko. Lotuta dago, sorburua da, enpresak bere bezeroei eskaintzen dien balioa. Eta bezeroarentzako balio hori bi motatakoa izan daiteke. Prezio basuagoak, kalitate berdinarekin, eta horri normalean deitzen zaio prezioen lidergoa. Orduan, enpresa batek bere abantaila kompetitiboa prezioen lidergoan eduki dezake.
edo zerbitzu edo kalitate bikainak eskaintzea. Eta horri normalean diferentziazioa deitzen zaio. Beraz, bi abantaila kompetitibo mota daude. Prezioen lidergoa edo diferentziazioa. Vale. Diferentziazioaz pixka bat gehiago. Enpresa baten diferentziazioa da bakarra izatea bezeroek baloratzen duten zerbait eskaintzen. Hau da, bakarra izatea eta bezeroek baloratzen dutena. Desberdina gehi baloratua. Bakarrik desberdina bada, baina ez baloratua, ez dago diferentziaziorik. Erosleek baloratzen duten zerbait desberdina eskantzea. Hor dago gakoa. Gakoa da, erosleek baloratzea. Ez badute baloratzen, ez dago diferentziaziorik, ez dago abantaila kompetitiborik, eta ez dago ezer. Diferentziazioaren onurak enpresarentzat hauek dira. Edo prezio altuagoan saltzea, gauza bat, edo gehiago saltzea prezio jakin batean, edo bezeroen leialtasuna handitzea. Edo agian hiruen kombinazio bat. Baina diferentziazioa galdu daiteke. Eta galtzeko arriskuak dira, edo lehiakideak zure diferentziazioa, zure berezitasun hori imitatzen dutenean, edo diferentziazioaren ezaugarriek erosleentzat garrantzia galtzen dutenean. Zu berezia zinen gauza batean, bezeroek baloratzen zuten, orain dela 10 urte, baina orain ez dute baloratzen. Horrekin lotuta, 3 estrategia mota daude. Abantaila kompetitiboa lortzeko. Kostuen lidergoa, hau da, enpresak estrategia eramango du. Gure estrategia izango da kostuen lidergoa. Gure estrategia izango da diferentziazioa. Gure estrategia izango da fokalizazioa. Baina fokalizazioa da segmentu batean fokalizatzea, bai kostuen lidergoaz eta bai diferentziazioaz, bietako edozeinekin, baina fokalizatzea segmentu batean. Eta noski, estrategia eta abantaila kompetitiboa guztiz lotuta daude. Industria baten helduaroa, hau beste konzeptu interesgarri bat da. Hemen duzue industrien bizi zikloaren irudi tipikoa. Sarrera, eta da kurba hau, ez? Sarrera, hazkundea, helduaroa, eta helduaroaren ondoren bi aukera daude. Edo gainbera, edo hazkunde berria. Kurbaren zikloaren aldaera bat da helduaro egonkorra. Ikusten duzuenez, hau egonkorra da. Hemen puntu bat lortu du, eta ja berehala beruntz egin du, eta hemen egonkortu egin da. Beste industria baten helduaroa. Euskararen merkatu kuota. Euskararen merkatu kuota jarrera, ezagutza eta erabilera azkeneko 20 urteetan. Datuak Euskal Jaurlaritza inkesta soziolinguistikoetatik hartu ditut, baina grafikoa nik neuke egin dut. Barkatu. Oroar, ikusten da, hau da merkatu osoa. Orduan, Euskararen merkatu kota beti erdian edo erditik bera egon da. Eta hau oso egonkorra da, merkatu kota hori oso egonkorra da azkeneko 20 urteetan. Pixka bat goruntz egin du, baina gora berekin. Jarrera bezala aldeko jarrerak, aldekoak edo oso aldekoak. Ezagutza, elebidunak gehi hartzaileak sartu ditut. Eta erabilera, euskaraz
erdaraz baino gehiago erabiltzen dutenak, hitz egiten dutenak, berdin edo gutxiago, baina guztiak sartu ditut erabilera bezala, denak direlako euskara erostea. Orduan, ikusten da, merkatu kuota beti hemendik ibili dela, eta neurri batean esan liteke baita ere, praktikan fokalizazio bat gertatu dela. Hau da, euskararen industriak praktikan estrategia fokalizatu bat eraman duela. Helduaroaren ezaugarriak. Industriaren hazkundea moteltzen da helduaroan, ez? Lehia handitzen da eta etekinak jaisten dira. Batzutan akats estrategiko bat gertatzen da, eta da, enpresak lehenagoko autopercepzioekin segitzea. Enpresak segitzen du esaten, oberenak gara zerbitzuan, oberenak gara kalitatean, liderrak gara, eta bar. Baina denborarekin gertatu da, autopercepzio horiek okerrak gertatzen direla. Erosleen lehentasunak aldatzen dira, lehiakideak egoera berrietara egokitzen dira, eta bar. Beste akats bat, uste izatea, hazkundea, etengabea eta ia automatikoa izango dela. Halakoan, uste horretan baldin bazaude, ez duzu asko pentsatuko nola egin merkatua zabaltzeko. Berez automatikoki eta iai automatikoki eta etengabean zabalduko zaizulako, edo zabalduko zaizulakoan zaudelako. Baina, noski zabaltzen edo hazkundea etengabea ez dela ohartzen zarenean, ustekabean harrapatzen zaitu. Harrapatzen du enpresa hori, ez? Helduaroaren ezaugarri beste bat da, bezero berriak lortzeko asko borrokatu behar dela enpresa lehiakideekin. Eta barne giroari buruz aldaketa bat gertatzen da. Enpresaren hasieran emozio handiak bizi ziren. Berezko lan satisfakzioa zegoen eta aukera profesional asko zeuden enpresan edo sektorean. Helduaroan gauzak aldatzen dira, glamur gutxiago dago, giroa da hain zirraragarria eta bakarra izatearen espiritua ere itzaltzen doa. Eta beste sensazio batzuk daude barne giroan, ez? Eta erronkak barne giroari buruz dira, oroar motivazio berriak aurkitzea eta erakunde kultura aldatzea, erakunde kultura irekia eta erakargarria garatzea, diferentziazioa, berrikuntza, individualtasuna eta arriskuak hartzea individualki eta kolektiboki bultzatzen dituen kultura eta joera hauek zigortzen ez dituena. Hau da, hartaldetik ateratzen dena ez zigortzea. Gobernuaren eragina merkatuko lehian. Managementek gobernuaren zeregina aitortzen eta onartzen du merkatuko lehian. Gobernua indar eragile bat da merkatuko lehian ia maila guztietan. Horrela aitortzen da managementeko literaturan, ez? Eta onartzen da eta suposatzen da baita ere gobernua aktore bat den aldetik gobernuarengan eragitea gauza normala da plangintza estrategikoan. Orduan gobernua kontuan hartzen da eragile bezala eta berarengan eragiteko baita ere. Ondorioak eztabaida eta proposamenak. Managementek galdera ireki asko uzten dizkigu, baina hauek norberak erantzuteko, edo beste saio batean erantzungo genituzke, ez? Zergatik erosi behar dute euskara?
Euskararen enpresak zer darama, produktu ala bezero orientazioa, eta zer eraman behar du. Zer baloratzen duten bezeroek, zer euskararen bezeroek, zer nahi dute euskara erosten dutenean, badakigu hori. Eta zergatik ez dute erosten euskararen bezero ez direnek, hori ere jakin behar dugu, eta galdera hori egiten digute. Zein da euskararen abantaila kompetitiboa hizkuntzen merkatuan eta gainerako hizkuntzekin lehiatzeko? Zein da euskararen diferentziazioa? Zer nahi dugu, merkatu orokorra ala fokalizazioa. Eta horren arabera erantzunak desberdinak izango dira. Zergatik erosi behar dut nik euskara, merkatu orokorrari buruz ari bazara, erantzuna mota batekoa izango da. Konbentzituen segmentuan fokalizatuta ibiltzen bazara, beste erantzun bat emango duzu. Eta zer egin merkatu kuota berriro hazkunde zikloan jartzeko? Management eta hizkuntza plangintza. Managementeko konzeptuak inspirazio iturri indartsuak dira, nire ustez, baina noski ez dute errezetarik ematen. Eta baita ere, kontu zibili behar da, paralelismo hutsak ez egiteko. Nahita nahi ez, hauek enpresako konzeptuak dira. Enpresa eta erakundeak, baina saltoak egiterakoan kontu zibili behar da. Baina oso inspirazio iturri indartsuak dira. Ekarpen nagusia da bezeroa erdigunean jartzea, bere nahiak eta beharrak. Bezeroa herritarra, hiztuna den aldetik. Erdigunean jartzea, bere nahiak eta bere beharrak. Herritarren nahi eta balio linguistikoak ikertu edo galdetu behar dira, suposatutzat eman gabe. Nire ustez asko ikertzen dira praktikak, datuak, erabilera, ezagutza, ez dakiz zer, baina balioak, jarrerak, motivazioak, alde subjetiboak, zure nahiak, zergatik egiten duzun, zergatik ez, horiek ez dira ikertzen, gutxi, eta ez dira suposatutzat eman behar. Oro har, honek ikuspegi aldaketa ekartzen du. Geure buruari begiratzea eta galdetzea. Eta ez bakarrik kanpoko faktorei. Hau da, kontua baldin bada bezeroak irabaztea, edo merkatu kuota irabaztea, egin behar duzu, enpresa guztiek egiten duten bezala. Zure azterketa eta zure indarguneak, zure ahulguneak, gero kanpokoak nola dabiltzan, mehatxuak, aukerak eta barez, baina zu ere barne sartu behar duzu azterketan. Eta aurrera begira, nire proposamena izango litzateke management eta soziolinguistikaren arteko elkarlana zabaltzea. Hizkuntza plangintzaren aldetik management ikasi. Beste arlo batzuetan egiten den bezala. Badago osasungintzan, hezkuntzan, gizarte erakundeen kontuetan, badaude master edo ikasketa bereziak nola kudeatu. Edo nola egokitu managementeko konzeptu orokorrak arlo horietara. Eta baita ere, enpresetako gainerako arduradunek ikasten duten bezala. Zu enpresa batean zaude, hizkuntza arduradun bezala, edo alkulari bezala, produziokoarekin egongo zara, eta berak seguru ikasi duela zerbait horretaz. Zuk ere ikasita eduki behar duzu hori. Eta aberastuko zaitu. Eta bideak erraztuko dizkizu erakundearen barruan funtzionatzeko. Managementeko konzeptuak erabili eta bezeroa erdigunean jarri. Eta orain alderantziz, baita ere oso interesgarri izango litzateke managementeko adituen ekarpenak sustatzea. Hau da, Euskal Herrian badaude
jende asko, euskaldun asko, ekonomiaz dakitenak edo enpresen eta erakunden zuzendaritzaz dakitenak, eta konzeptu hauek ja erabiltzen dituztenak, baina erabiltzen dituzte beste arlo batzuetan, baina ez hizkuntzari egokituak, edo saltu hori ez dute egin, edo gerta daiteke baita ere buruan, batzutan burua orain enpresen zuzendaritza arloko bezala gauza hauek ditut. Eta orain euskaldun bezala beste hauek, baina ez ditut elkartzen. Baina gauza horiek askotan gertatzen dira, ez? Elkartu beharko lirateke. Soziolinguistikan jadanik dauden konzeptuak berreskuratu. Aipatu diren gauza batzuk ja badaude soziolinguistikan, eta beste asko ere egongo lirateke. Hizkuntza hautaketa adibidez hori ikerlerro bat da soziolinguistikan, eta aspaldikoa. Txepetxek aipatzen zuen tipo linguistikoen optimizazioa. Eta hori da, azken finean, bakoitza dagoen pertsona bakoitza edo egoera bakoitza dagoen puntutik urrats bat egitea, optimizatzea. Eta hori oso lotuta dago merkatu kuotak irabaztearekin. Edo baita ere beste konzeptu bat, da euskara bultzatzea balio kualitatiboekin. Erdarak plantzeatzen ez dituen edo transmititzen ez dituen balore batzuk, euskarak balore kualitatibo horiek bereganatzea eta zabaltzea, eta balore kualitatibo horien izenean aritzea, eta hori txepetzen da, eta hori diferentziazioa da. Eta ia, denon artean, euskararen merkatu kuotan ikusten dugun hazkunde ziklo berri bat, edo ja, euskararen merkatu kuotan hazkunde ziklo berri bat hasten den. Mila esker.